Kaixo, Oiana. Arratsaldeon. Oiana, ongi etorri. Ongi? Ondo, hobeto. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri etortzeagatik, Oiana. Gaur beste irripar beste dizdira batekin somatzen zaitu. Jente askok esan du. Nola zaude? Hobeto, guztiz ondo ondino ez, baina obera bidien bai. Eta Pablo Bera zer moduz dago? Bueno, Pablo Bera esain ondo ondino, ordoie aurrera eitzen, osatzen, berikizetan eukideuen arazotxu hori osatzen, eta batez be psikologikoki beran onera etorten. Horrek denpora gehiago biko deu, askoz be gehiago. Nola bizi izan zenuen albistea, kartzelatik aterako zutela, momentu hori? Bueno, nik jakin naben komunikabidetara urte baino ordu erdi harinau. Pentsanik askoz harinau jakin naben, nik ez ordu erdi harinau, eta izen za, bueno, sorpresa itzela, hasieran sinestu ezinik. Etzen nuen espero? Ez, bapez, ez, nik enaben jakin ez ebez. Ordu erdi harinau, abogauek esan dozten Oiana, hartu lasai, baina hause etorko da. Hause pasako da, eta handik eta ordu erdire, zabaldu zen komunikabiditan, hasi jazten deizek sartzen, jentie mesue bidaltzen, zorizon duten, komunikabiditatik pilo bate dei, elkarrezketak eitzeko eskakizunekin, eta izen zen, lur hartu ezinik egonetzen, ariketa oerazun arte, eta hurrengo gunin, behondino erdi bardin. Baina, ametsetan egotilez, kasu honetan amets on bat, eta ez hasierako amets gehiztue. Bueno, Pablo González kartzelatik atera da, etxera oraindik ez da etorri, pentsatzen dut ala ere komunikatzeko aukera lehen baino erresago duzuela, ez da? Bai, aldie da, nabarmena oin behintzete egunero itxengu berba. Beraz, berake semikin egin nahi deu berba, bat ez be, euren egunerokotasune jakin nahi deu, 2 urte eta 5 hilabetetan galdu indeu hori, eta oin hori berreskuratu nahi deu, orduan deitzuten deu, aldeon guztizetan deitzengu berba, edo bideo deiz, edo whatsappez, edo telefonoz, aldeuen guztizetan. Horein elkarri ikusi egingo duzu elkarrentzun, eta horrek beste bizipoza bat ematen du, ez da? Bai, hombre, bat ez Suposatzen dut, semeak aipatu dituzu, esan duzu 2 urte terdi jairuz egon direla elkarri ikusi gabe, elkarritzein gabe, orain badute aukera hori, zuk esan duzu irriparra handi batekin asko zobe zaudela, semeak? Bueno, arepe igarri da eta zelan ganera. Nagozizek ikusi ban birritzen, 3 bizita mazko esen, 2. da 3. etorzan berabe, bai erdikuk eta txikizek ez. Eta denpora guzti honetan, txikizek adierazi egin deu beran penie, beran mine, nagozizek eta erdikuk ezain beste, barrurako gorde da bedana, ez da zer kanporatu, eta oingutan jakin benin aitzea eskatu bela, alde nabarmenena eureri garren otzen, nagozizetik erdikuri, zein jatzue arpeikeri be errela jau. Eta Pablo hori buruz gauza asko entzun eta irakurri behar izan duzu, denbora guzti honetan, zuko nola eraman duzu hori? Bueno, segun zer izendan entzundana, amorro handizaz eta min handizaz. Eta oin batez be, botaten da bizen guztizek emoten deu berari min handizetan niri bebai. Ze oinarte, guon gara salatuten eskubide urraketa bat, eskubide urraketa nabarmena ganera, bai babes eskubide, defentsa eskubide eta bizitza familiarra itzeko eskubide. 2 urte terdiz eta komunikabide asko isilik egondiz. Isilik egondizen asko dabiz oin, euren guzur guztize botaten barra, ardura barik, neurri barik, eta batez belotza barik. Eta horre min handizen moten du. Baina, neri sasoi heltzen danin, berak Pabelek erantzun gotzo. Espero duzue epe ertain batean, etxera itzultzea, Errusiatik Euskal Herrira itzultzea, edo? Bueno, espero bai, nahi bai, zemi desiando deus haitxe bezarkatuteko eta beraz eguneroko gauzak eitzeko, baina, ondino moten deu epe labur baten behintzet ez dela ez dugu laukiko torterik, abokatue badabiz hori lantzen, kasue aurrera eruteko eta desblokeateko, ze Poloniak nahiz eta berak askatu deuen, trabi epinitxo, eta hori trabi hori askatuteko badabiz lanien abokatue. Lehenengo besarkada hori segurazki Euskal Herritik kanpo izanen dela, ez? Izen lehi. Baina, ez da barra, zeri, bera ez dator gehu goi ez. Ez teko bape problemari. Niri Moskua asko gustaten jazte eta Gabonak edo danadalakoan pasabi baguz, pasako guz. Beraz izan daiteke aukera, denbora tarte epe labur luze batean edo dena delakoan, zuek agian ara joatekoa. Bai.
espero degun bere atortiari nau, holan espada, geu goiez, arazo bai. Baiz, zuek azkena martxoan ikusi zenuten. Maietzian. Maiatzean Poloniako kartzelan. Beraz, enkontro hori gertatzen denean, hori momentu berezia izango da familia osoarentzat. Bai, oso unkigarri izango da. Nik imaginatzen dut egunero zelan izen lehizen, berape bai suposatzen dut, eta ni pentsatzen dut izango dela, bueno. Hala ere oraindik ez dago datarik, ez dago eperik, beraz lasai hartu beharko da. Bai, baina oin egoeri beste bata. Lasai hartzeko modun gauz, beraz berbaitzi dekogu, ez da lehengo egoeri. Eta gania oin estekot beran ardura hori zelan egongo etedan, zantzuek eukik enduzen genera tortura psikologikoe jasaten ari zela, horren arduriaz bizi zendo denbora guztizau, oin hori estekot badakit ondo dauela, jagonda dauela, eta bintzet beran eskubidiek hor dauzela azke dauenez, badekola kalera urteti adibidez. Oiana, aipatu diguzu, baina esan diguzu esate baterako semei aldea igerri diezula, zu zeu, zertan igerri duzu aldea, kalera lasaiago atera zaitezke, zuk ere ispiluan zure burua erlajatuago ikusten duzu? Ni neu bardin ikusten du, bai esan itzen dozti, beste arpekera badekotela, izango da. Nik igarri dote oin alde batetik lan gitxio dekotela, hori lan ekstra etorri jaztena komunikabidin aurrin berba eitxita hori jaztekot, baina hau da salbuespena bakarra. Eta, bueno, horretaz aparte, igarri dotena da, igual jentin begiradan, zelan, posa, jenta asko urbildu jazte zanez, asko posten gara, benetan posten gara zua itxizen, ikaitzi bera itxipe bai ondo dauelako, eta hori jentin hartu emona, aldaketie, jentin posa be bai, horri garri dut aldaketie. Esan duzu hau salbuespena izan dela, zuke publikoki hitz egitearena, asko eskertzen dizugu. Zergatik erabaki duzu hau salbuespena izatea? Abia zuek etxeku dalako.